Eta gaurkoan, AEK-ko lagunak etorri zaizkigu bisiten, izan ere matrikulatze kanpainan barneratuta daude. Horretaz hitz egiteko gaurkoan, Arantxa Ilarregi dugu AEK-ko irakaslea. Arratsaldeon eta ongi etorri, Arantxa. Arratsaldeon. Bueno, konta iguzu ja matrikulatze kanpainan barneratuta zabiltzate, baina udan ere ez duzue deskantsurik izan, ez? Bueno, tira izan ditu barnetegiak, Euskalduntze barnetegi arruntak, bestelakoak ere izan ditu ibiltaria, Euskal Herrian zehar oinez eta txerrindulaz aritu dira aste pare batez, trinkoak ere eman izan ditugu, aurten irailan ez abuztuan izan dugu trinkoa gurean Iruñezarra Euskaltegian, eta halakoak egin izan ditugu da. Animatzen da jendea udan ere holakotan parte hartzen? Bai. Oporrak pasatzeko bestelako modu bat da, jendea gustora egoten da, eta aprobetxatzen du jendeak euskara ikasteko, euskal munduan murgiltzeko, politia da. Gainera geroz eta gauza anitzagoak, ez da, duela urte batzuk abian, ez da, itoituak euden, barnetegi batera soilik eta gaur egun ja oinezko ibilbideak, txerrindularekin, ja pizkoan denetari dago, euskara ikasteko. Bai, eta horietan batez ere euskaraz mintzatzen dira, aritzen dira, 24 orduz euskara entzun, hitz egin, bai. Igual klase zehatzak izatea baino hori da euskaraz bizitzea. Eta hori antzomaten da, adibidez ikasleen artean, udan geldialdi hori izan beharrean horrelako ekimenetan parte hartzen dutenek, gero ez dute ikasturtea berriz utzetik ikasten, Ez, somatzen da, bai, somatzen da, nahiko oso gomendagarria da ikasleko lakoak egitea. Noiz hasiko dituzue, klaseak? Klaseak urriaren 4an hasiko gara, eta martxan. Dagoeneko matrikulazioa irekita duzu, ez? Bai. Bueno, ari gara, lehenengo astea da honakoa. Udan ere izen ematera etorri da jendea, baina orain hasi da potenteena. Eta ari gara, eskaintza zabala dugu, beraz. Zein da eskaintzen duzuen? Eskaintza, betiko eskaintza dugu, alfabetatze arrunta, euskalduntze arrunta, maila guztietan, Asia mailan beraz, gonbidatu jendea ere ingurukoak izen ematera, maila guztiak, azterketa prestatzeko ikastaroa ere badugu. Hori da, urteroko eskaintza edo ohikoena autoikaskuntzare eskaintzen dugu. Autoikaskuntzan programazio berezia ikasle bakoitzari zuzendutakoa da, mintza saioren bat ere egiten dute, tutorearekin aritzen dira astean behin. Batez ere, aurrez aurreko klasetara azaldu ezin den jendearentzako ikastaroak dira horiek. Online ere bada. Eta berrikuntzarik prestatu duzue? Aurten bestelako 2 ikastaro egin ditugu, bata B2 azterketa prestatzeari begirakoak, berez horrek esan edu B2 aritutako ikaslentzako ikastaroak direla, horretan arituak eta astean 2etan edo emanen dugu, eta B2 azterketa baino ez prestatzekoa da. Egaren antzekoa izan litzateke, baino maila pixkatxo bat baxuago duena, eta sakontza ikastaroa dugu. Horretan berez titulorik edo azterketari begirakoak ez begira helburua jarri ez duten ikaslentzako egina da. Akatsak zuzendu, arau berriak ikasi, jende aurrean hitz egiteko baliabideak eman, halakoak. Pedagogiari dagokionez edo metodologia ikaskuntzan ez naiz aditua, lehenago, badirudi ikasle batzuek ez beldurra izaten zutela euskara ikasteari, oso zaila zelako, eta gaur egun uste dut beldurraiek nahiko usatu direla, ez, ikasle artean. Zaila ikastea ez da, beste hizkuntzak ikastea bezala da. Gertalitzak denbora tarte luzea isoago bat behar izatea edo gutxiago, baina norberak ere norberaren nahien eta arabera eta borondatearen arabera ere. Zaila ez da.
ordutxo batzuk sartu behar dira astean zehar, hori bai, bino, bueno, bestelako hizkuntza. Hori da. Eta gaina uste dute oso modu atseginen egiten dela, taldekako lanetan, gaina ez dugu bakarrik euskara irakasten, euskal hiztunak sortzen ditugu, euskal munduan murgiltzen dira, euskaraz bizi dira, hainbat ekintza ezberdina egiten ditugu euskara klaseez aparte. Bai. Bueno, bestalde, euskaltegietako sare zabala duzu, ez, Iruña herrian? Oso, Iruña herria, Nafarroan ere bada. bai, bada sare zabala, bai. Baina Iruña herrian lau euskaltegi, berez euskaltegi dienak lau ditugu. Bueno, bost ere izan litezke bai, Iruñezarreko euskaltegia dugu Errekoleta eskalean, Irrintzi euskaltegia Donibanen, Burlatan Zaldualde euskaltegia eta Uzalorre euskaltegia Berriozarren. Zizurren Ipurtargi euskaltegia dugu, bestelako gau eskolak ditugu, noaingo gau eskola, noainen klaseak emate ditugu kulturretxean, klaseak emate ditugu txantrean, Artikaberrin, ematen ditugu Mutiloan, Arrotxapean, oso zabala dugu, beraz aukera dago toki askotan klasetan aritzeko. Euskara ikasi nahi badu behintzat ez dago aitzaki asko. Ez dago aitzakirik, ordutegi zabala dugu, tokiak ere asko dira, beraz. Eta Iruña herrian bizita edo inguruan behintzat ez, euskaltegi bateko ordutegia ongi etortzen ez dalin bazaizu, ziurrenik beste baten izanen duzu zure bizitzari egokitzeko beste ordutegi. Txandak aritzeko aukera dago, astean behin toki batean edo bestean, edo ordutegi batean edo bestean. Normalean zaira, klaseak arratsaldez edo? Klaseak ordutegi guztietan ditugu, eskaintza goizeko 7etan hasi eta gaueko 10:00 Beraz, goizean 2 franja edo izan ditzakegu eta arratsaldean beste 2 bat. Horretaz aparte ere, arratsaldetan eskola batzuetan 3:00 lau terdietara ere badugu, gurasoei batez ere begirakoak, umeak eskolara eraman eta arratsaldeko tarte horretan gurekin aritzeko aukera ematen diogu gurasoari. Suposatzen dut klase nahiko ez da, eramangarriak ere ginen direla, ez? Sogun eta ze bizitza eraman alizateko. Bai, bakite hasi batean igual sustua edo ardezakela ikasle batek eskaintzen dugun ordutegiarekin. Normalean 2 ordu terdiko klaseak dielako, baina oso arinak dira, oso gustora aritzen gara, ekintza oso ezberdinak egiten ditugu klasean, taldek aritzen gara, binaka, bideoak, audioak, jolasak, eramangarriak. Oso. Osongi, gainera Iruñerriko udaletxe askotan banatzen ari dira diru laguntza euskara ikasteko. Bai. Aurten eta pasaren urtean ere ustut banatu zela. Bai, pasaren urtean hasi zen Iruñeko udala horretan, bino Iruñerrian bestelako udaletan aspaldi jasotzen dute ikasleek diru laguntza klaseak ordaindu ahal izateko. Berez normalean kurtso amaieran ematen zaie diru laguntza edo eskaera gerora egiten da, asistentziaren araberako diru laguntza eskaintzen dutelako udalek. Eta pentsatzen dut zuek pozik egonen zaretela, ez? Horrelako abantaiekin. Bai noski, ikasleari erresten zaio izen ematea. Batzutan denon egoera ekonomikoak ez dira berdinak. Ez dira berdinak, zaila da, batzuk atzera egiten dute, ezin dute, baina kurtso amaieran asistentzia ona izan da diru laguntza jaso ezaket, eta gaina asistentzia ez da soilik diru laguntza jaso izateko, asistentzia onak ere laguntzen du prozesuan eta ikasketan. Osongi. Bueno, orain festa daukazu, ez? Ikasle festa, irailean. Bai, guk klaseak emateaz gain, komentatu dut lehen Euskal Munduan murgiltzen saiatzen garela jendea,
Eta bestelako ekintzak ditugu, orain irailaren 20an ikasleen festa dugu, musika, lehiaketak eta iteaz aparte, klase bat doain eskaintzen dugu ikasle berrientzako batez ere, ikus dezaten nolakoa den gurean klase bat, ordutxo bat izan daiteke, oso arina da eta gustora aritzen da jendea eta gustut probatzeko ere aukera politia dela. Eta horren ondoren mintzodromoa egiten dugu, pixkate... Zegunetan da? Irailaren 20an, asteazkenarekin da. Eta mintzodromoa egiten dugu gero ere, oso politia da, batez ere maila pixkatxo bat dutenentzako, aritzen dira, bestelako jendearekin, praktikan jartzen dute aurretik jaso dutena, eta irekia da, edozein euskara ikasleentzako, guretak aekan aritzen ez direnentzako ere irekia da, proba dezaten, aritu daitezen. Gainera urte esente ez, aramazue hau antolatzen? Bai, urte nahiko txodamagu, Nabarreriako plazan egin izan dugu, bestelako tokietan, Kafe Zentralen eta Antzokian, eta aurten Katakraken eginen dugu. Beraz, apuntatuko dugu da, interesa duen jendearentzat? Bai, izen ematea bada, edo bestela euskaltegietatik pasa, gure euskaltegietatik, aukera dute Burlatatik, Berriozartik, Iruñezarretik edo Irrintzi-Donebanetik pasatzea, eta bertan izen ematea eta informazioa jasotzea. Osongi, urtean zahar ere ez duzu bakarrik irailean antolatzen festa, urte osoan zahar ere bai dituzue ekintza gehiago, ez? Ez dira bakarrik klaseak. Ez dira bakarrik klaseak, bestelako ekintzak egite adibidez hemen horran ekintza edo egiten dugu urtean zehar, eta horretan noizean behin eskaintza ditugu tailerrak, arratsalde bateko tailerrak, edo bisita gidatuak, ez dakit, txirrindula konpondu, paseoak eta paseo botanikoak ematea, historikoak, hainbat ekintza diferenteak, pixkat, euskal munduan murgildu ahal izan daitezen, eta praktikan jarri urtean zehar ikasitakoa, irekiak dira, eta udaberri inguruan asteburuko barnetegiak ere eskaintzen ditugu. Bertan asteburu bat ematen dugu herri euskaldunetan, ostialean hasi eta igandean bukatu, batzuk goi mailetan eta askotan azterketari begirako barnetegiak dira, maila baxoagoetan mintzan aritzen gera batez ere, jolasak, ateraldiak, klaseak, bai. Pixka denetari, klasiko giro horretatik ateratzeko, bai, bestelako, bai. Beste inguru batean eta testu inguru batean. Hori da. Osongi, bukatzeko zer da egin behar duguna euskara ikasi nahi badugu, nun matrikulatu gaitezke, zen modu dago, horretara iristeko? Bale, pues lehen esan bezala, bulegoak lau euskaltegian irekiak ditugu. Dagoeneko irekita dago. Irekita dago matrikulazio epea. Beraz, euskaltegietatik pasa, gure euskaltegiak lehen esan bezala Donibanen Irrintzi euskaltegia dago, Alde Zaharrean Iruñezar euskaltegia, Berriozarren Auzalor euskaltegia eta Burlatan Zaldualde euskaltegia. Egunero irekita daude, ostial arratsaldetan izan ezik, goizta arratsaldez, 10:00-tatik ordu bat eta erdietara eta 5:00-tatik 8:00-etara, eta Burlatako euskaltegia ordutegi berean, baino astearte eta ostegunetan baino ez dago irekita. Bertara joan, bertan nahi duten informazio guztia jasoko dute, egokiena da gaina bertaratzea, gurekin hitz egitea, gure eskaintza azaltzea, eskaintza zabala dugu, orduan... Denon gustoetarako? Denon gustoetarako, ordutegi ezberdinetan, modulazio diferenteetan, orduan hartu daitezela, informazioa jasotzera, matrikula egitera, arazorik gabe bertan hartatuko dituzte. Oso nirentza, animo ikastuertarekin, jende euskal animatzen den, euskaldun kopurua zitzeko eta beste bat hartu. Hori da, mila esker.